Kaixo, funtzio logaritmikoak aztertuko ditugu. Hemen ditugu adibide sinple batzuk. Horrela irakurriko dugu. I berdin logaritmo bi oinarrian x. I berdin logaritmo bat zati bi oinarrian x. I berdin logaritmo hiru oinarrian x. I berdin logaritmoa bat zati bost oinarrian x. Fx berdin logaritmo a oinarrian x erakoak dira funtzio logaritmikoak. Lerro batean idatzi behar dugunean, edo GeoGebra eta Deoribe bezalako programekin lan egin behar dugunean, horrela idatziko ditugu. Kontutan izan, A bat ez den zenbaki positibo bat izan behar dela. Ze adierazpen grafikoa daukate funtzio hauek? Aztertuko ditugu GeoGebraren laguntzaz. Funtzio logaritmiko sinple hauek sartu eremuaren bidez irudikatuko ditugu. Adierazpen analitiko idatzi behar dugu idazteko, horrela esan dugu logaritmo, parentezin artean, oinarri adierazi behar dugu hasteko, koma eta x. Enter emanda, hor dago bere grafikoa. Hemen ikusten dugu balio negatiboetarako funtzioa ez dela existitzen. Jarrai dezagun. I berdin, log, orain oinarria bat zati bi jarriko dugu, koma, x. Kaso honetan ere, balio negatiboetarako ez da existitzen, eta halako grafiko bat daukagu. Kaso honetan berrankorra, komunian daukatena da bat 0 puntutik pasatzen direla biak. Geldiune bat egingo dugu funtzio hauek, funtzio logaritmiko hauek, beste funtzio ezagunago batzuekin konparatzeko. Gogoratu, logaritmo adierazpena esponentzialaren alderantzizkoa dela. Funtzio esponentziala irudikatzen badugu, hau da bere grafikoa, bi berrekiz funtzioaren grafikoa, eta honi dagokion alderantzizko funtzioa, logaritmo bi oinarrian x funtzioa da. Bi grafikak aztertuta, ikusten dugu simetrikoa direla zuzen honekiko. Zuzen hau simetria ardatza izango da, eta zein da lehenengo eta hirugarren kuadrantearen erdikaria. Antzera gertatzen da beste bi funtzio hauekin. Funtzio esponentziala, hauxe da bere grafikoa, funtzio logaritmikoa, esponentzialaren alderantzizkoa, eta hauxe da bere grafikoa. Grafika bi horiek simetrikoak dira, ardatzonekiko, i berdinekiz zuzenarekiko. Gogoratu i berdinekiz zuzena lehenengo eta hirugarren kuadrantearen erdikaria dela. Irudika ditzagun beste bi funtzio logaritmiko hauek. I berdin, log hiru oinarrian x. Gorakorra. I berdin, log bat zati hiru, bat zati bost barkatu, oinarrian x. Hemen ditugu lau funtzioak kolore ezberdinez bereiztuta. Orduan, halako funtzioen ezaugarri grafikoak hauek izango dira. Orokorrean eta azkar begiratuta, ez daude definituta balio negatiboetarako, zerorako ere ez, zerotik aurrera bai, batzuk gorakorra dira, lehenengo eta hirugarrenaren kasuan bezalaxe, hau da A handiago bat denean, eta beste kasu batzutan berakorra dira, oinarria bat baino txikiagoa denean. Funtzio hauen ezaugarriak taula honetan zehaztuko ditugu. Hasteko, kurbaren irudia beti egongo da i ardatzetik eskumaldera. Horrek esan nahi du, balio positiboetarako bakarrik existituko dela. Gero, beraz, definizio eremua 0 infinitu izango da. 0 kanpoan geratzen delarik. Jarraitzeko, komunian duten puntu hau bereiztu behar dugu.
bat 0 puntua da. Funtzio guzti hauek bat 0 puntutik pasatzen dira. Zergatik, x bat denean, logaritmo edozein oinarritan bat, 0 delako, beti da 0. Funtzio guzti hauen beste ezaugarri bat. A bat puntutik pasatzen dira. Honen kasuan, bi bat puntutik pasatzen da, hau bat zati bi bat puntutik pasatzen da, hau hiru bat puntutik pasatzen da, eta hau 0,2 bat puntutik pasatuko da. Grafikoetan ikusiko dugu propietatea hau betetzen dela. Logaritmo 2x funtzioa marroia da, bi bat puntutik pasatzen da. Logaritmo 3x funtzioa hiru bat puntutik pasatzen da. Logaritmo bat zati 2x funtzioa bat zati bi bat puntutik pasatzen da, eta logaritmo bat zati 5x funtzioa bat zati 5 bat puntutik pasatzen da. Bukatzeko funtzio hauen aldakuntza aztertuko dugu. Alde batetik ikusten dugu A3, A2 den kasuetan funtzioa gorakorra dela. Eta gorantz egiten du, baina gero eta polikiago hazten dela. Hala ere, gorakorragoa da, azkarrago hazten da logaritmo 2 oinarrian, logaritmo 3 oinarrian baino. Oinarria 0 eta bat artean baldin badago, bi kasu hauetan bezalaxe, funtzioak berakorra da. Funtzio hauek oso azkar egiten dute berantz hasieran eta gero jaisteko abiadura moteltzen da. Hori batetik eta bestetik. Beherago mugitzen da funtzio hau, oinarria bat zati bi denean, oinarria bat zati 5 denean baino. Propietate guzti hauek birpasatu nahi badituzu, eskura izango duzu fitxategi hau. Nahiko daukazu A parametroaren balio aldatzea ikusteko funtzioa nolakoa den. Ariketa hau proposatzen dizut. I berdin K logaritmoa oinarrian x funtzioak bezalakoak aztertu. K aldatzerakoan ikusi nola aldatzen den funtzioaren grafikoa. Eta K mantenduta aldatuz gero ikusi funtzioa nola aldatzen den. Orokorrean, I berdin zenbaki bat bider logaritmo oinarri batean x erako funtzioak nolakoa diren azalduko diguzu. Bete ezazu taula hau. Bukatzeko azken ariketa. Funtzio marroiaren adierazpen analitikoa daukazu, A parametroa mugituta lortu funtzio morearen adierazpena.